Gogoan duzu noiz izan zen trenera igo zinen lehen aldia? Emozioa, mundura ateratzeko egon ezina. Eta orain begiratu, hazi egin zara. Bizitzeko hainbeste dagoela aurkitu duzu, hainbeste zeremuga lortzeko. Horregatik, Euskotren zurekin batera hazi da. Orain, tren bat baino gehiago gara. Euskadiko garraio sarerik handiena gara. Urtero, eguneroko zereginetan 30 milioi baino gehiagori laguntzen diegu modu eroso, puntual eta seguru batean. Ziur nabaritu duzula. Maiztasun gehiago eskaintzen dizkizuten azken belaunaldiko 45 tren berri. Autobus sare hurbilago bat. Eko arduradun tranbien sare handiago bat. Eta oso isilak. Eta zama zerbitzurik eraginkorrena. Gure trenbideek dagoeneko ez dute mugarik. Orain teknologiaren eta berrikuntzaren bidez bidaia dezakezu. Euskotrenen eskutik. Eta bidea errazten dizu irudi berri, modernoago, atseginago eta lauren bidez. Konpainia berriaren ispilu argi bat eta daukan zaletasun bakarra zurekin bat egitea da. Euskotren. Barruan eramaten zaitugu.